Eguardion, Joseba, hemen gaude taula baserrian, Astigarragan, eta ni Elena naiz. Eta gaur, daikon arbia erakutsiko dizuet. Taula baserria, nire guraso eta aitonen baserria izan zen, nire aita baserritik aterazun bere bizimodua, eta ni 25 urtekin berari laguntzen hasi nintzen. Nire aita era konbentzionalean egiten zuen lan, baina ni orain dela 12 urte era ekologikoan hasi nintzen. Nekazaritza ekologikoan lurrari garrantzia ematen diogu. Hau da gure lurrari botatzen diogun janari ederra. Baratzan hondakinak eta behiaren simorrakin egiten dugu. Eta gero, klaro, gure barazkietan somatzen da. Hemen ikusten dituzue zenbait barazki, hemen barautzuri freskoak, gure daikonak, horratzean porrua, atzeko aldean eskarolak bere txano txuriekin, gero atzerago txikoriak, eta gero ja, han azkeneko puntan ilarra eta baba jaio berriak. Bueno, guazen daikona ikustea eta laguntzai beharko dut hau ateratzeko, zer oso luzea eta nahiko zailak ateratzeko. Hemen nire laguntzailea Delfin, berak aterako ditu daikonak. Hemen daukazue daikon bat, eta hau da zaina, eta hemen ostajea. Daikon hauek abuztuan erein genituen. Hazia bota genuen hemen, eta fabuloso atera dira. Daikonak ez dute zainketa berezirik behar, neguko barazki bada, orduan ura badaukate nahikoa, eta zainketa berezia izan dute, hazia bota eta jaiota gero pixka bat belarra kendu. Hori izan da zainketa bakarra. Daikonen jatorria Japonetik dator, baina orain dela ja 25 urte ezagutu nitu Nafarroan, eta nahiko zapore berezia du, orduan komenigarria da, pixkanaka jaten eta ikasten. Generalean egiten da sopa, haragiakin, ensaladan, eta hostoak erabiltzen dituzte baita sopak eta egiteko. Batez ere oso nadia gorputzaren garbiketa egiteko. Dia oso diuretikoak, antioxidanteak, geofibra pila dute baita, eta oso nadia kalzio eta burnia dutelako. Oso da baita katarroak, flemak eta hobeto arnasa hartzeko. Eta jarabe bat egin daiteke ere daikoren zainakin eta estiarekin. Bueno, guazen! Guazen! Hemen daikona garbitzen ari gea, eta gero banaka saltzen ditugu, eta batzutan hain handia dira, orduan erdituta, edo zatika ere saltzen ditugu. Jende askori probatzeko ere oparitu egiten ditugu zati txikiak. Eta hola jendea hasi da pixka bat daikon hau bere janarietan sartzen. Bueno, Joseba, hemen gure daikon txuri-txuriak, eta hemen nik egindako enkurtido bat. Animatzen zaituzte da nahi di gure daikonak probatzeko. Bueno, beste bat arte Astigarragatik langile. Agur, Joseba! Agur!